Ostegunean hasi da 2012-2013ko denboraldi sinfonikoa. Gunther Neujolen zuzendaritzapean arituko da ostegun eta ostiralean honako obra hauekin. P.I. Tchaikovskyren bioloinerako eta orkestrarako Re maiorreko kontzertua, J. Adamsen Short Ride in a Fast Machine eta Stravinskyren Suzko Txoria suita. Bosek denboraldiko 17 kontzertu eskainiko ditu eta ganberako denboraldian 10 kontzertu emango dira, astelehenetan. Haiez, gainera, beste 7 kontzertu egongo dira Bizkaiko hainbat herritan. Denboraldi honetan, bakarlari bikainak errezitalean ziklo ere izango dugu eta besteak beste Alexandre da Costa violinistak hartuko du parte. Bakarlari bikainak bosekin ziklora berriz, Johannes Moser biolontxelo jotzailea etorko zaigu Schuberten kintetoa do maiorrean eskaintzera. Inauterietan Osvaldo Golijoven musikaz gozatzeko aukera izango dugu, eta David Krakauer klarinete jotzaile klezmerrak haren lanik arrakastatsuenetako bat eskainiko digu, Sueños y plegarias de Isaac el Ciego. Denboraldia amaitzeko kontzertuak Viva México izenburua dauka, eta egun horretako programan Revueltas Chávez y Márquezen doinuekin gozatuko dugu.